Bozatera hurbildu ez gero, bertan, Santxotena museoaren barruan, Teresa Lafraguaren erakusketa topatuko duzu. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nere gogoa. Bentako arroza krabelinetan, hartu dut amodioa. Emakumeak erreferente dituen erakusketa dugu. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nere gogoa. Bentako arroza krabelinetan, hartu dut amodioa. Eta 2018 honetan, artearen ibilbidean lagun izan duena. Kolorea, ehundura anitzak, jolasa margoan, marrazki fakzio ezberdinak. Hauek izan dira besteak beste, bere kuadroetan ikusi daitezken ezaugarriak. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Artistaren barruan sortu eta eraldatu diren emakumeak dira. Guzti hau, Gasteizen hasi omen zen. Izan ere, Lafragua Gasteizeko erakusketa batera joan eta bertan, Arabako emakume esanguratsuen erakusketa topatu baitzuen. Bertan, besteak beste, Bitoria Etxeberriari begirada bota zion. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Ni ez nintzake inorentzako eskandaluzko kaltea, lurotz batetan aldatutako landare sustraigabea. Bitoria Etxeberria Elizondarra izan zen, modu batean, Baztango baiararekin zubilanak egiten lagundu ziona.
Erakusketa hori ikusi ondotik, emakumeei omenaldi bat egiteko garaia zela pentsatu zuen. Genero berdintasunari omenaldi bat egiteko garaia, azken finean. Itziar Mujika Donostiarra ere aukeratu zuen bere interpretazio propioz margotzeko eta bere kuadroetako baten protagonista izateko. Izan ere, bai bata bai bestea, 1937 eta 1940ko emakumeak diren momentutik irudikatzeko orduan teknika oso anitzak erabili ditu, beste kuadroekin konparatuz. Victoriak eskudua dauka, baztango eskudua dauka gibeletik, eta ez hori bakarrik, ilekizkurra. Orrazkerak bereizten baitu, besteengandik, besteak beste. Espirituan bazen zenbait pertsu, oraino den guzia etzera ituztu. Zertaz dudan solasa emazue kasu, esplikatuko baitut hal bezain justu. Zahar bezain prestu. Itziarren kasuan, perlak, garaiko hile orrazkerak, eta ator zuriak egiten diote garai hartako emakume. Zahar gazten arteko hau da parabola, zuzen esplikatzia ein bat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkardu odola. Zahar ez da hola, iragan denbora, etortzen gogora, ezin kontxo. Aipatutako bi emakumeen istorioak jakin zituenean gaurko protagonistak, Teresa Lafraguak, bihotza hunkitu zitzaion. Izan ere, emakume hauek komunikazio lanetan ibiltzen ziren gerra garaian, eta Teresak dioenez, hainbat bizitza salbatu omen zituzten. Erakusketa hau bisitatzeko eta gozatzeko dela adierazi digu. Azken finean, honen indarraren eta transmititzen duenaren inguruan azkeneko hitza ikusleak baitu. Euria
hasi da gogotik, edoien barnetik, hortakoz badakik. Erituko naizela guztiz geroztik.